buelta eman usten didaten, pentsatu zuen Gregorek, berriro bereari ekinez. Arnazestuari eutxe ezinek. Atxeden hartu beharra zeukan aldizka. Gainerakoan inor ez zitzaion behartzen ari, bere kabuz utxe zuten. Biratzen zen zein urruti zeukan bere gela, eta zein zuen ulertu lehentxago hain ahul egoin nola egin zuen bide bera, ia ohartzeke. Arrastaka bizkor joatea buruan zuela, ezen ohartu familiaren hitz edo, dei bakar batek ere ziola trabarik egin. Ate ondora iresten lepoa biratu zuen, erabat ez, gogoratzen ari baizitzaion, baina hala ere ikusi zuen ezer ezela aldatu bere atzean. Arreba zutitu zela besterik ez. Amaren gana pausatu zitzaion azken begirada, seko lo hortuta zegoen. Osta bere gelan sartu orduko, atea bultzatu, kizkeria eman eta giltza itxi zuten. Atzeko zaraka askar arekin beldurtuta zangoek, utz egin zitzaion Gregori. Arreba ibil alako presarekin. Ura zutik egoen zen, zain harin jauzi egin. Gregorek entzun gabe eta azkenean hotz egin zein gurasoei, Sarraiako giltzari buelta emanez. Eta orain galdetu zuen Gregorek berekiko, inguruko ilupeari begira. Lastero hartu zen ezin zela mugitu, ezen harritu, eta zelebrea iruditu zitzaion ordua arte zango me haien gainean ibili ahal izana. Gainerakoan eroso antzean sentitze zen, gorputz osoan zeukan minak, jakina, baina bari zen gutxiten ari zirela eta azkenean gutxi joango zitzaizkiola. Ezer gutxi sentitzen zituen bizkarkeo zagar usteldua eta haren inguru handitua. Huts zuriz estalita, unkituta eta maitezunaz oiroitu zen familiaz. Berak desagertu beharra zeukan eta uste hori arrebarena baino zen hori posible batez behintzat.